eroso jartzen zaienean. Bueno, arratsaldeon danoi, ezer baino lehen eskerrik asko hitzordu honetara gerturatzearren, jakingo duzuenez, abenduaren 6-ako Euskal Herrian Euskarazek manifestazioa deitu du. Euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika lelopean, Durangon izango dena, abenduaren 6-an, arratsaldeko 5:00 landako gunetik abiatuta. Izan ere, Euskal Herrian Euskarazek Euskaren egoeraren inguruko erradiografia bat plazaratu berri du, non, testu inguruan jartzearen eta laburra zenuta gero sakonduko dugulako, esan genezake Euskara larrialdi egoeran dagoela edo larrialdi linguistiko betean gaudela, guztiok bat egingo dugu Euskara ez dagoela normalizatuta edo behintzat osoki ezin garela egun euskaraz bizi. Hor gehitzen da, momentu honetan krisi garai betean gaudela, sektore arlo guztietan aldaketak ematen ari edo gertatzen ari direla, eta euskaran ere, oihartzuna izan du horrek, edo euskararen bueltan berdina gertatzen ari da, eta kasu honetan desegonkortasuna areagotuz, eta hor iritu behar zaio, hizkuntzak ez direla desagertzen, desagerraziak izaten direla, eta hor gurean bi agente ditugu, linguizidak nolabait esatearren, Espainiako estatua eta estatu frantsesa direnak, eta egunero euren botere linguizida horren erakustaldiak edo egiten dituztenak. Beraz, honen aurrean Euskal Herrian Euskarazek plazaratu duena edo mahai gainean jarri duena da hizkuntza politikak eta marko juridikoak agortuta daudela dagoeneko, eta horri buelta emateko edo garaia dela Euskararen ingurukoak Euskal Herrian eta euskaldunok erabakitzeko, eta horretan Euskararen Errepublika kontzeptua edo plazaratu du berriki, eta horretaz hitz egiteko eta gehiago hemen dira holtzaren gainean urko aierro, Euskal Herrian Euskarazeko kidea, ez ditu garai, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta Asisko Urmen eta irudibile artibista arratsaldeon irudei. Eta berba egin eta gero, mahai honetan neu aurkezle lanetan, Karina Suarez kasetaria. Beraz, gero tartea egongo da zuek hitza hartu nahi baldin baduzue bukaeran. Beraz, hasteko Euskararen Errepublika aipatu dugu, kontzeptu berria da, edo gain arte ez dena erabili izan, zuei zer iradokitzen dizue kontzeptu horrek, ez dakite bertxotan bezala bina minutu bakoitzako hasita eta onantza. Euskararen Errepublika ez, entzutan zer da? Bargu ez kontzeptuaren ez plazaratzearen akordamen bezala, Euskal Herrian Euskarazetik aipatzea, guke kontzeptua Euskararen Errepublika plazaratzen arrazoia ikoitza dela edo nolait kontzeptu horretara bi bidetatik iritsi garela, batetik guke gure hausnarketa propioan, lau hamarkadako ibilbidea eta gero Euskal Herrian Euskaraz eraberritze prozesu sakon bat burutu dugu. Ondorio nagusietako bat izan da, zuk esan bezala, hizkuntz politikek, lau hamarkada hauetan ezagutu ditugun hizkuntz politikek eman beharrekoa eman dutela, eta jauzi baten beharra dugula. Eta jauzi horren oinarria edo ardatz nagusietako bat burujabetza izan behar duela. Gu geuk erabakitzea zenolako hizkuntz politika garatu behar den herri honetan. Eta gu bakarrik herri honetan bizi garenok bakarrik. Eta horregatik burujabetzaren ideia horretan horretara nolait salto egin dugu. Eta gero bestetik, eztabaida edo hausnarketa horretan geundela, Kataluniatik ere, katalan herrietan, denok ezagutzen duen prozesu horretan, independentzia prozesu horretan, bertako katalan hizkuntzaren aldeko herri mugimenduak ere jauzi hori eman zuen, baino lehenago, han urrats bat errago depaztelako, eta referendumaren garaian eta beraiek ere plantatu zuten antzeko termino bat, Estat per la llengua eta nolait ondorio horretara ere iritsi ziren bertan, eta hor, nolabait
nasmas hortan eta lapik-hortan idei horiek sartuta, otu zitzaigun kontzeptu hori, Euskararen Errepublikaren kontzeptua, eta nolabait aldarri bat eta erreferentzialde eskintzea euskaltzaleei Euskararen aldeko lanarentzat ipar bat izan da din, ez? Eta hori da pixkat guk plantatzen dugun gonbidapena edo eskaintza, ez? Euskaltzale hori. Ez ditzu Euskararen Errepublika? Bai, arratsaldeon guztioi, lehenengo eta behin. Eskerrik asko Euskal Herrian Euskaraseko kide guztiei gonbidatzeagatik eta ere hausnarketa plaza hau antolatzeagatik. Iruditzen zait gaudela momentu baten non funtsezkoa den batzutan gelditzea eta pixkat pentsatzea, ahaleginduko gara horretan laguntzen. Eskerrik asko ere etorri zareten guztioi, pentsatzen dudalako hemen bazaudete izango dela zuek ere partekatzen duzuelako nolabait Euskal Herrian Euskarasek plazaratu duen larrialdi egoera horren edo nolabait gauzak berpentsatzeko premia hori partekatzen duzuelako. Eta, bide batez, eskerrik asko ere Jose Antonio Ostolazak eraitagin arrebari, seme-alabekin dagoelako eta aukera eman didalako gaur hemen egoteko. Bai, Euskararen Errepublika zer iradokitzen digun, ezta? Izan da galdetu digun lehenengoa, Karole galdetu digun lehenengoa. Nik uste dut oso importantea dela gauzei izena jartzea. Eta gauzei izena jartzen diegunean, hasten gara nolabait, gauza horiek erreal egiteko, egin beharreko bide horiek pentsatzen, amesten, eta asko gustatu zait Euskararen Errepublika kontzeptua bera, nik uste dut iradokitzen duena nahiko garbia dela eta guztioi antzekoa iradokiko digula. Iradokitzen didana niri behintzat da gaur egungo zatiketa administratiboa gainditzen duen ente berri bat. Nolabait, ente hori garbi daukat, estatu formakoa izan behar dela gaur egun. Estatu bat benetan erdigunean edukiko lukeena euskara eta benetako politika linguistikoa bideratuko lituzkeena gure hizkuntzaren biziraupena bermatzeko, normalizazio hori bermatzeko alor guztietan. Eta aukera emango luke ere benetako demokrazia bat eraikitzeko. Bai? Eta euskarak hor noski irabaziko lukeela, baina ez bakarrik euskarak. Uste dut beste alor askok ere estatu burujabe propio horrek, Euskararen Errepublikak aukera emango ligukelako batetik askatzeko gaur egun erabat ofensiba eta politika linguizidak eta beste adjektibo asko jar nitzakeen, adjektiboa jartzen egon nintekeen, maingura bukatu arte, bai? Zerako politikak egiten diren euskararen kontra eta gure herriaren kontra orokorrean, estatu espainiar eta frantsesetik. Eta uste dut horrek askatuko gintuzkela, uste dute premia eta larrialdi bat badagoela, baina gaur hemen pentsatu behar dugula batetik Euskararen Errepublika hori erreal edo bideragarri egiteko. Zer eta bitartean ere, ze hori importantea da, nola aritu. Erki, nik hasteko bat nire egiten ditute argitxuk. Argitxu ere bai, eskerrik asko mantantza. Hemendik aurrera ditu argitxu. Argitxu, bataiatua, eta emandako eskerrak eta... Hori subkonstientea izan. Gauzako ditu dizkidate, baina argitxu ikusten. Baina, uste hori... Oso polita, argitxu. Eta orduan eskerrak mundu guztiari, eta diazki gozada bat, alako baten Euskararen Errepublikaren inguruan elkartuan izatea, jende itzinean, eskerrak aitagin arrebari ere bai. Rubio ditzen dien. Eta Euskararen Errepublikan asko interesa zait, asko gustatzen zait, denominazioa bera, Euskal Errepublika baino gehiago. Osa, nik egiazki Euskal entzun eta jazten zain nahi mesfidantza. Iruditzen zait, gureak ez diren entitatei eta eman dietela Euskal izen hori guk adoptatzeko eta hartzeko gurea balira bezala. Ulertzen da? Osa, Euskal Telebista. Euskal Telebista, iduri, Euskaldun, Euskal Telebista, Espainiako Telebista autonomiko bat. Horrela apropiazioa ere behar dugu.
fenomenal. Baina momentuz, errexagoa da, lokutore baten dako, esateri baten dako, Guardia Zibilaren txalekoa jaztea, baina botako dute platotik independentzia jartzen duen kamiseta bat garaman. Hoi Euskal Telebista. Euskal edo Eusko Jaurlatxirla edo Jaurlaritza nahi dena, ez? Baita ere pentsatzeko joan izaten dugula, gure gobernua, ez da gure instituzioa. Hori da, sistema kolonialak ezarri duen gobernu, nola erran, sistema zapaltzailearen terminal informatiko bat. Euskaldiko Unibertsitatea. Nahi eta Espainiako unibertsitate bat, bere araudio, bere no seke, eta hori guztia ez. Edo, orduan, Euskal Republikania, Euskal entzun, eta pixkat susto hartzen dut. Orduan, pixkat, Euskal botere duen entitateik ez dugu. Dena da, folklorismo bat, eta Euskaldun maizoa, ondiezkoa da, iruzurra eta sarrazeko izena da. Euskararen Errepublikan ere asko gustatu. Eta gero, Errepublika hitza ere bai, leku simbolikoa da, oso gune simboliko importantea da Euskaldun askorentzako. Beste Euskaldun askorentzako behar da ez hainbeste. Eta horrekin, nire gustatzen zait beti antolatzaileek eta, pixkat, konbidatzen autera pixkat, kitzikatzea ere dori bat. Osa, manifestazio nazionala antolatzea, nien naiz etortzen ahalko, iparraldean ez baita, feriatu. Orduan, manifestazio nazionala montatu Espainiako festa nazional batean, igual, ongi da, eta oso ongi horrela, baina erramezera, nien naiz etortzen ahalko. Atzo, Azparneko jende askorekin honitzen, eta gogoarekin mioko lan eguna da. Horan hori askotan ere ahazten dugula Errepublika batek txintxiflikatzen duela Euskal Herriko parte handi bat. Eta nik badugala ere Errepublika entzun, batetik ateratzen zait, Errepublika, eta bestetik, netako ez du ondasun absoluto bat araigateko. Hau guzti arranik, Euskararen Errepublika entzun, eta kitzikagarea. Azkenean Euskaldunoi, edo Euskaldunok hartzea, boterea, eta gure arteko antolatzea. Horan, zoragarri, oso ongi. Ja. Zagitu, norbaiteke beste zerbait Euskararen inguruan. Eta, gero, zuek bakoitza, zuen Euskaroetan aritzen zarete, egunerokotasun ezberdinak izango dituzue, diogu behintzat. Zuek nola baloratzen duzue egungo Euskararen egoera edo nola definituko zenuko? Adelas. Bai, horren ikatakatu. Egoera nik uste izaten alden larriena dela. Diagnosia egiten alda nahi den lekuti, baina nik oso azken estremitatean ikusten dut nik, Euskaldungoa. Ez dugu aterki minimorik ere gure burua besteko. Ez dugu deus, egilegerik ez deus. Batzutan ari dire eta bai, zonifikazioa du behar dela Nafarroan, eta dena zona, Euskal zona izatea tola. Montatu nahi dutena baztanen adibidez, oso adibidazgarria da. Badakizu zer denez, espekulazio inmobiliaria dela eta ez dela, etorriko dela bizitzera, 80 biztanle dituen lekarotzera, etorriko dela, izan 1000 eta jende bizitzera. Eta jende horrek ez du perfil linguistiko jakinik. Ez dugu, gure burua babesteko deus ez dugu. Orduan, erosio ikaragarria handiaren ondotik, ni mentorre bat ere bat, Euskararen euskarazek aspaldi denok izan dugun txoko guztietan, Euskara ez da galtzen, hizkuntza bat ez da galtzen, Josean Hartzerena. Berriz, beste behin, haino ere, eman beharra meniri ikaragarri handi bat hiztunaren gainean. Ez, hizkuntza bat ez da galtzen hitz dakitena hitz egiten ez dute. Ez, hizkuntza bat galtzen da, edo estirpatzen da, edo lekuz kanbiatzen eta euskaratez hartzen, eta gure kasuan, bi imperio genozida ari direlako bere indar guziarekin gure kontra mendetan. Horren horretik, Euskararen Errepublikan interesgarra egiten zaizen dalako batean pentsatzea. Pentsa, Euskaldunok daukagoen indar horrekin, bizi rauteko eta bizi nahi atera usteko. Eta gure indar guzia egin dugula
bi imperio horien kontrako, edo, babesteko, gerizatzeko, pixkat, horien gandik, zer izaten ahalko zen indar hori baliatuko bagenu gure gobernu baten alde, eta gobernuak gu babestu, eta gu gobernu hori babestu. Gure Euskal Errepublika izaten alden adibidez. Horretarako ni jartzen naiz hor, batzutan aipatzen denean, botila erdi, hutsa erdi betea, betiko hori. Eta, berena da, bestearik errantzuna ez, botila ez da erdi betea erdi hutsik Euskaren kontua. Botila hautsia da, hautsi digute. Sartzen aldugu nahi den indarra, eta hor, guzia joanen da ezker eskuin. Eta hortan ari gara, behar da, badugula garaian izbaitere, botila hori behar osatzeko, eta gure alegin guztia izan dadin barnea. Bitartean, nien naiz hor urko, ez? Izenekin oso despistatu, aretuekin ez izenekin. Eta urko gaipatu duena, zera, oraiko marko juridikoak ematen altzituena, ja, eman dituela. Ke ba, horrenik emateko dituena, gure kontra, Gure kontra utzi obratzen, eta ikusiko duzu ondoko belaunaldia zertan den. Horren, ez da hori, uste planteamendua dela, edo ateratzen ditugu, oraintxe berean, edo oraindik ikusiko ditugu gauza horregatik. Euskal Errepublika oso ongi, eta diagnosia izaten alden larriena. Larriena, kuasi koma zerebralean gaude. Zer zarren gaitik esan dio berak hitz egiteko lehenengoa. Partekatzen dute diagnostikoaren parte handi bat, alegia, botilarik ez dugu, hori konpartitzen dute erabat. Edo utxia daukagu, Edo utxia daukagu, hori da, ez dugu inoiz epi, botilarik. Ukan dugu. Oso atzera egon behar duzu. Nik behintzat ez dut inoiz ezagutu botilarik, hola esango dugu. Bai, baina hemen gaude, eta biziki gaude, bai? Eta Euskararen egoerari begiratzen badiogu, niri iruditzen zait oso diagnostiko zintzoa egin duela Euskal Herrian Euskarazek plazaratu duen dokumentu horretan. Zegia da, larritasun egoera bat jartzen duela mahai gainean, baina ere begiratzen dio aurreratu denari. Eta nik uste dut importantea dela, ere, ze behar dugu animoa borrokatzeko ere, eta etengabe bagaude txarto egin duguna bakarrik, eta ze txarto gauden mahai gainean jartzen, ez dugu eukiko jendea oso aldarte onarekin aurrera jarraitzeko, precisamente. Eta uste dut, badauzkagula ere motiboak sinisteko onaino iritsi garela eta jarraituko dugula hemen. Hau da, Euskarari begiratzen badiogu, zu dinozu, noski ez daukagu estaturik, ez daukagu errepublikarik. Ez daukagu botilarik, basu batzuk dauzkagu. Egia da, basu horien abia puntua dela erabat zatikatzailea, koloniala, den egitura bat, gainera estatu legedia batzuen menpe dagoena, eta estatu lege horiek erabiltzen direla eta jurisprudentzia hori erabiltzen dela etengabe Euskararen edapena mugatzeko, bai, hori ezin dukatu inork. Orain, hori horrela izan da ere, gure egitura autonomikoetatik eta oso modu ezberdinean, eman dira aurrera osoak. Gaur egun, Euskara, badaukagu Euskara estandar bat, lehen ez geneukana, eta Euskara estandar horretan irakasten dira adibidez unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, autonomikoa den tamalez unibertsitate horretan, irakasten dira jakintza alor guztiak euskaraz. Jende askok, duela ezain beste hamarkada, eluke pentsatuko hori ikusiko lukeenik inoiz. Eta hori badaukagu. Euskara instituzionalizatzen ari da, toki askotan, eta instituzionalizatuta badago, eta instituzionalizazio horrek bai ematen dio edabideak edukitzeak, bai ematen dio berme bat. Hau da, Euskara, gu konparatzen badugu, ze gaude oso ondo edo oso txartu. Euskara konparatzen badugu munduko hizkuntza gutxito askorekin, da hizkuntza privilegiatu bat. Eta hori esan behar da. Egia da Euskara konparatzen badugu, gure inguruan dauden beste hizkuntza hegemoniko batzuekin, eta bereziki imperialistak edo kolonialistak izan direnekin, eta estatu egitura daukatenekin, noski, ez gaude bat ere ondo bizirautea bermatzeko orduan. Baina nik uste dut, iritsi garela onarte, hizkuntza politika batzuk aurrera eraman dira, esok modu berdinean gure, esango dugu lurralde guztietan, ez?
egoera oso asimetrikoa da. Horretik ere, baina asimetrikoa da ere, adibidez, nik ezagutzen dut hobeto Bizkaia. Eta bakite Euskal Herria, lehenengo ez da Gipuzkoan hasi eta bukatzen, Bizkaia esaten dugu baina askotan ematen dugu Gipuzkoan hasi eta bukatzen dela, Bizkaian ere ez, nik Bizkaiko errealitatea bai ezagutzen dut, eta ni Gordesolakoa naiz, gero Markinan bizitzen egon naiz, eta orain Durangon bizi naiz. Eta dira, hiru errealitate soziolinguistiko erabat ezberdinak. Orduan, segun ze betaurrekoekin egiten dugun Euskararen egoeraren irakurketa, niri oso erantzun ezberdina ateratzen zait. Jartzen baditute Gordesolako betaurrekoa, pentsatzen du, ni bizitza osoan Gordesolan zegoen Euskaldun bakarra, ni pentsatzen nuen ni nintzela, zen nahi familia, baina bai, gu ginen bakarrak. Gaur egun ordea, nire gelakide, nire lagun izandako guztiek ikasi zutenak B ereduan, gero D ereduan, Euskara abandonatu zuten momentu baten, egia da, egon dira urte pilo bat euskara izain barik, baina orain, seme-alabak eduki dituzte eta seme-alabei euskaraz egiten diete. Inoiz baina euskara gehiago entzuten da Gordesolan, hori errealitate bada. Inoiz baina euskara gehiago, behintzat, ez dut esango inoiz baino, zer hori baten euskara bazagun horrezan, baina nik behintzat nire bizi esperientziatik inoiz baino gehiago. Markinan da arnasgune deitzen den toki horietako bat. Markinan euskara entzuten dozu kalean, etengabe, baina badago kezka, arnasgune horietan ere, bereziki herri batzuetan, adibidez Bermeon kezka oso adierazgarria da, gero eta gehiago gaztek jotzen dutelako gaztelaniara. Eta niretzat hor, bai badauka eragina, guk Euskararen marka deitzen diogunak, Euskararen marka esateak, Euskararen Errepublika gustatuko zaizu, Euskararen marka esaten dudanean, askori termino komertzialetan hitz egiteak honi buruz, belarriko mina ematen die eta ulertzen dut, baina ni publizitatekoa naiz, orduan guk horrela ondo ulertzen dugu. Hau esaten dudanean esan nahi dut, Euskarari buruzko iruditeria kolektiboa. Hau da, Euskarari egozten zaizkion ezaugarriak, bai, zertarako ikusten den baliozko eta zertarako ez, hau dana. Eta egia da, hori proiektatzen dela bai estatuen bidez, baina baita ere komunikabide, hau da, estatuak gero dauzkan aparato guztien bidez, hori ezin du bukatu. Baina hori horrela izan ere beti egon da resistentzia bat, eta resistentzia horrek ere badauka diskurso bat, eta ere badauka bere iruditeria eta ere zabaltzen da beti. Orduan, kezka hori arnasgunetan ere badago. Eta Durangon, Durango da erdibideko zerbait. Euskara nahiko edatuta dago, baina gertatzen zaigu adibidez, orain kanpaina hau egin behar dugula, gurasok gure artean euskaraz hitz egiteko. Euskaraz jakinda ere, asko jotzen delako erdarara. Orduan, nik uste dute badauzkagula arrazoiak, esateko aurrera egin dugula. Orain, nik ere partekatzen dut hizkuntza politikek eman behar zutena agortuta dagoela. Hizkuntza politikoa ausartagoak behar ditugu eta badakit hau esatea EAeko eskematik edo Nafarroa garaiko eskematik edo iparraldeko eskematik ez dela berdina. Instituzionalizatuta ere ez gaude berdin. Baina, bai iruditzen zait, agortuta dagoela eta itzaki asko erabiltzen direla benetan frogatzeko gauza ausartagoak. Iruditzen zait, akomodatuta gaudela, eta besteak beste gure erakundei eskatu behar diogula etengabe, mahai gainean jartzeko gaur egungo eskema legal eta estatuen, eskema juridiko guztia dauzkan mugak, eta ez gara egiten ari, Gara, gaude nolabait akomodatuta. Behartu behar da legea muturreraino, ez diogu eskatuko ardurabetan jendeari gartzela joateko, zer dakigu prest daudela gartzena sartzeko, nabarmena da, ez da? Berriki, eskualdunak asko pasa dira gartzelatik eta katalanak ere ontxe sartu dituzte, ez da? Baina bai uste dut behartu beharko genukeela eta etengabe mahai gainean jarri norarte euskaraz aritzearren adibidez udal bat, euskaraz aritzearren marka komertzial bat, euskaraz etiketatzearren, horiek muga guztiak mahai gainean jartzea etengabe, eta uste dut hori ez dugula egiten, eta hori bai eskatu beharko genuke. Ze benetako trabak daude hizkuntza politika errealak aurrera eramateko, eta traba horiek ez baitugu biztarazten, ematen du ez gaudela hain gaizkietan. Autotrampak egitea nik hori bai ez dudala onartzen. Hori bai, nik ere klaru daukat soluzioa burujabetza izango litzatekeela, baina bitartean uste dut bai behar ditugula hizkuntza politika ausartagoak behar diren tokian, behar dugu euskalgintza aktibo bat, mobilizazio horretan jarraituko duena, eta nik ere ez dut jendearen bizkar jartzen hizkuntzaren permanentzia, ni oso strukturalista naiz horretarako, baina bai egia da behar ditugula aktibatu ere persuasio mekanismoak kontrarrestatzeko
gure hizkuntzari sartzen dioten gutxiespen eta kaka guztia. Hori ere behar dugu, ze hori barik alperrik gabiltza. Bueno, jarraituko dugu, ze... Zaiet ez da ni, Fiskate, plantatu zuen figurari helduta, botillaren figurari helduta, eta ados egon da esan duzen guztiarekin. Nik uste dut, eta eratzen egiten dugun hausnarketa azkenean, eta Euskal Herrian oso klasiko izan da botillaren, erbidete eta erdutxak izto eztabaida metafisikoa egin ditugu botilli buruz. Baina nik uste dut, ez garela kontziente oraindik, herri bezala esan nahi dut, eta oso presuntzio handikoa da esatea hola, botilla hori ez dela existituko balitz, botilla hori ez dela gure. Esan nahi dut, estatuen, Espainia eta Frantziaren ikuspegitik, botilla hori uzten digute. Osa, gu bizi gara subalternitate batean, enekotasun egoera batean, estatuek utzi digute margen bat, Euskararen kasuan, Euskararen aldeko jarduera bat garatzeko, eta nolait, beraien kontzepzioak dira, guk utzi dizugu, estatu bezala, botere zentral bezala utzi dizugu, eskumen batzu eman dizkizuegu, eta kasu, hortik aurrera ez hon. Eta bi adibide kartzearen lotuta daudenak, murgiltze ereduarekin, atzo gertatukoa, baina ere Lapurdi bena jorra eta zuberoan gertatutakoa, Murgiltze eredua zer da azken finean da, herri batek, hizkuntza gutxiagotua duen herri batek, bere norengo belaunaldiei, beraien hizkuntza, berezko hizkuntza transmititu ahal izateko tresna. Tresna ezinbestekoa, garrantzitsuena, zentrala, Eta tresna bakarra, bestelako ereduak eta badakigu zer ematen duten, eta inkluso murgiltze eredua berak ere bakarrik ezin duela ere horren kostibide gara, Bi estatuek oso argi dute, guk ezin dugula murgiltze eredu horrek potentziali guztia nahi dugun bezala, nahi dugun indar guztiarekin eta belaunaldi osoak euskalduntzari begira baliatu, Uda horretik gertatu zen, Frantziaren kasuan, eta horari dira hor, borroka horretan, gainera oso deigarria da, Frantziako funtzionario batek erabakitzen du, eskola batek edo besteak murgiltze eredua indarra jarri ezakin edo ez. Eta atzo gertatutakoa, Katalunia, baina gu ere, sententzia horren parte gara, Madrilen 5 epaiak, Katalanaren buruz jakineko duke zer dakiten, ze marka, Katalan marka, ze esan nahi duen beraien buruetan, erabakitzen dute, arrexo baten, bere ondoriko belaunaldiari katalana transmititua dion edo ez. Eta 5 pertsona dira, baina, boterea, estatu bat izatearen botere osoa, Islatzen dute, pertsonifikatzen dute 5 pertsona horiek, Edo beste funtzionario frantziar horrek, Eta horrela bizi gara. Orduan, gu egon gaitezke, botillari begira, eztabaida metafisiko horietan, eta ez du zalantzarik guztiz ados, eta horretan euskalgintza eta euskaltzaleok izugarrizko ahalegin egin dugu, eta askoz gehiago biderkatu baritu ahalegin horiek, aldugun margen guztia muturrera eramatea, aldugun guztia egitea, gehiago egin genezake egin zalantzarik gabe, eta borroka horretan egunero indarrak egin barritugu, Baina nortzu gara euskaltzaleok? Euskalgintza? Gure instituzioak euskaltzaleak dira? Izan beharko lirateke, meintzat batzuk. Eta hori da arazoa. Eskatzen diet instituzioei printzipioz, euskalgintzaren bizkara gainean, Euskaltzaleak diren instituzioiek printzipioz, markaz nahi baduzu ere, egin dezatela hori. Muturrera eraman. Euskaltzale osatu bera zan, ente abstrakto hola definitu gabeaz, hori asko ez daiatu genezakeen, baina, hori asko zego egin genezakela, eta... Gure instituzioak eta igual asko egin gure. Bai, eta... Gure, izaki gustatzen, baina gure adia, bai. Nereak ez, hasteko, baina nik errateko euskalgintza, perdatu? Ulertzen zaitu gala. Euskalgintzak, nik zer egin dugun gaizki edo gutxi egin dugun alderantziz, gehiago ezin egin gertatzen da. Espainiako konstituzioan idatzia dagoenez geroztik, hemen bizi diren guztiek bautela bete beharra espainola ikasi eta manejatzeko, eta bazterretako txamullo horiek eta dialekto eta hizkuntza eta nahi izan ezkero,
momentu hortan ari da izenpetzen erio zigorra espainola ez den beste hizkuntzen dako. Eta Frantzian gauza bera, gaten baldin bada, Errepublikako hizkuntza frantsesa dela, hor direktamente izenpetzen ari da erio zigorra. Horran, leku batzuetan gehiago iraun, gutxiago iraun, hori da denbora gure kontra doa. Gehiago muturrera eramaten alditugula, ez dakiz lege eta hola, botererik ez dugun bitartean, eta ez daukagu botererik, ez dago deus egiterik. Luzatzen aldugu agonia, eta baita ere oso despistatua gabiltzalako, nik uste marka badela, hezkuntzan ematen dugula indar guztia, eta hizkuntza bat berreskuratzeko, eta zutik berriz ere ezartzeko, hezkuntza importantea da, baina igual ez da lehentasuna. Zaizen bagarrentasun izaten alden. Nire azero betu da, bago, Bai, eman hezkuntza, lehendakari izateko ez duzu euskararekin beharrik, eta lurperatzailea izateko behar duzula titulu atera adibidez. Egia, eta hala da, lurperatzaile zaizen herritan eskatzen dute, eta txiringitoko lehendakari izateko ez. Haiba, eta hezkuntzan ari gara sekulako edo ez, aleginak sartzen, naiz eta herri normal batean hezkuntza hor da, bino lehenago behar dira indarrak sartu eta euskaldundu beste esparru batzuetan. Aurra ateratzen da eskolatik eta zer du, mundu oso hostila du, dena espainolez du edo frantsesez du. Sei hezkuntza erabilera zertan da, hola, behar dugula, nik ez dut uste gure gura flagelatu behar dugu, nik erraun bezala, iritsi garen bezala. Lau patakak hasi, iritsi gara. Baina, proiektzioa, lau pataka gaude. Amartoren burran nola egonen gara, ez badugu behinguan, hartzen gure botila berrosatu. Hemen gaudenok erabat ados gaudela, botila behar dugula, estatua behar dugula, Euskal Errepublika behar dugula, ez bakarrik Euskalentzat, beste gauza askorentzat, baina Euskalentzat ere. Baina kontua da, nola lortu lehenengo, eta zuk ez badugu lortzen, eta lortzen ez dugu bitartean ibiltzen zait, noia bota dozula. Ez alderantziz. Hori da. Lehentasuna netako ez da txirritzea, ez dakiz entitate botereri gabeko bati egin dezala ez dakiz, ez netako lehentasuna da. Boterea ere ez dugu baliatzen, dugu boterea purra. Ez dugu. Boterea purra. Lehendakariak ateratzen du lege bat, kamionak eta espasatzeko astean barren edo asteburutan eta biharramunean Espainiako zerak botatzen du batzera lege, botere errealik ez dugu. Hori ez da inbestetan gertatzen, asko zaiago gertatu beharko litzateke. Asko zaiagotan gertatuko balitz, izango litzateke ja itogarria eta nik uste dut asko zaiago sozializatuko litzateke lau. Ze uste dut badaukagula momentu baten, eta agian da hemen proiektatu behar duguna ilusio faltzu bat. Nolabait, botere hori badugula, ze gauza batzuk ematen du, bai, erabakitzen direla, egiten direla, eta nik uste dut hori asko zaiago proiektatu beharko litzatekela. Horregatik esan du muturrera eraman behar ditugula gehiago, eta euskagun tresnak, daukagun buru jabetza zatikatu eta purra, gauza batzuk proiektatzeko. Eta gero beste gauza asko... Herriak du boterea metatzea eta herria baliatzea. Du botere hori baliatzea herriak. Herriak horretarako gehiengoak artikulatu behar dituzu. Bai. Gehiengoak artikulatu behar dituzu. Bizkarremanik erakunde hori, Bizkarremanik erakundei ere, gehiengoak artikulatu behar dituzu, oso garbi eukita gaur egune Euskal Herria zer den ere, ezta? Igual, herritarren papelan gerozago sartuko gara, eta aipatu zuen biltzat, ez? Botila, zurra eta zera badagoen edo ez, edan botilatik lasai, eta hor, estatu linguistidez ere aritu zarete, batzuk esan duzue egiteko zegoena, Euskaldunon eskuetan ere egiteko zegoena egin dela eta esan dela gehiago egin, ez dakit ez, badirudi orain dela hamarkada batzuk ez, Euskara hitzorian zegoela, azken urteetan egindako lana ezin ukatu daiteke eta berpiztu egin dela ere, eta ez dakit zerra. Atzera egin dugula, egindako lana ez dela nahikoa, ezin dugula gehiago egin, ez dakituko hasteko. Nik uste eta bi asko egin dugu. Nik uste hori ukazin, baina dela berro dute, zidur naiz, hau ezin dezu ezango zela horako saio bat euskaraz egitea, durango batean. Eta Euskal Herri osoan euskarak lortu duen edapena imaginezina zen, berro dute.
kontua, nahikoa den hori eta arriskoa dago autokonplazentzia erortzea, eta hor batez ere gure instituzioetatik, gure txikingituetako nagusiek, oso erraz erortzen dira, lortu dugu nahi egin dugu, eta nahi gara, eta diru laguntzak ematen ditugu, eta deialdia daude, eta horrek, nolabait erabiltzen da aurreratutako guzti, eta argi grabei, kostata aurreratutako, eta herri kriminari esker batez ere aurreratutakoa, kasu askotan izan da, instituzioen kontra aurreratu behar izan dugula. Hori horrela izan da ere, ez daukagu inolako bermerik, argi, hurrengo 20. mendera iritsiko da euskara bitzirik, sikiera orain dagoen egoera, ez daukagu inolako bermerik. Espainolek hori lasai asko esan dezakete, frantsesek lasai asko esan dezakete, inglesek bai, guk ez daukagu inolako bermerik, eta horren larritasunez kontziente izan behar gara, bai askotan hola adieraztea dramatikoa dela, eta horako negatiboa, nona zoazte horako diskursoarekin, eta EH-ri askotan leporatu izan zaio hori, baina egia da, eta gerta daiteke, milizia dakagu, eta baina ez dizai egun esan gaixoari milizia duela, ez da osatuko lehenengo gauza, egia esan, diagnostiko zorrotza egin, eta horren araberako neurriak jarri, kasu honetan, botikak eta bestelako historiak, baina bestela horrela badakigu ziur, ez dela osatuko, eta hala ere, euskaldu, Eta gure ustez, momentua da, eta horregatik ere beste kontzeptuala erabiltzen hasi garena eta larrialdi linguistikoarena, eta eske larrialdi klimatikoa gehiengoak kontziente izango gara eta baina daude ere, horren bukatzaileak direnak, beste interes batzuekin ere, baina eske hasi behar gara larrialdi linguistikoa hitz egiten, eta ikusi behar gure ingurunea zein den, berriz ere Kataluniako referentzia eginez, han, eta Gazkar eta Ezkir esan da, kriston hostia hartu dute, gazteen arteko erabileran zen nolako erorketa egon den, eta beraiek duten boterea pur, Michele hori eta Lagatak utzi hori guain asko zeago baliatute, murgitze eredua bakarra zena, 40 urtez egon dira, zer esanik ez instituzioen aldetik proiektatu den katalana hizkuntza aldeko lana, edabideak, kulturgintza askoz ere potenteagoa eta bat, eta goizetik gauera, derrepende kriston sustoa hartu dute, ostia, zer gertatu da, ener batzen orain, baina 20 puntu edo horako zerbait erori da erabilera azten artean, Eta horban hitzartu dira, ostia, uste genuen nahikoa zela, batzuk ez, pasamos nintzatzea hau badijoa, ez hau, eta asunta da, hizkuntzen afera askoz konplexuagoa da, hizkuntzen erabilera eta askotan, eta justiz bat nator esaldi horrekin, mezu hori transmititu da autu libre baten moduan, euskaraz ez dena bizi da, ez duelako nahi, puntu, eta ez da horrela, hori oso ikuspegi neoliberala iruditzen zain eri, zure goraren erantzun esklusiboa zara, eta bakigu ez dela horrela, ez bakarrik, baina bizitzako eremu guztiak oso interkonektatuta daude, eta ez dela autu librearena azkenean oso baldintzapen askoren azken emaitza besterik ez da, eta euskararen kasura etorrita aldaketa estruktural horiek egiten ditugu, edo bestela, plaka horiek saltzen, ja ez ditugu saltzen aspaldi, agortu zirelako, baina esan horiek horrekin egin dezakegu eta jun gaitezke txapakin eta umei egintzazu euskeraz esaten eta berria erosten, baina horrekin lehenago beranduago errealitateak hitzartuko ditu. Bai, gehitzeko, bai. Nik uste dut nabarmena dela eta honetan ados gaudela behar dugu, estatu egiturak behar ditugu. Gaur egungo estatuek ez dute euskara erreproduzitzen. Erreproduzitzen dute espainola eta espainolak eta frantzesa eta frantzesak. Horretara daude estatu egitura guztiak bideratuta. Hori horrela da, eta estatua behar dugula inork ez dauka zalantzarik. Baina,
nik uste dut, gaur egun, oraindik, eta nik hau sinistu behar dut zer da niretzat munduan egoteko modu bat, nik bai sinisten dut asko gehiago egin dezakegula, daukagun egoera kaotiko dramatikoan ere. Bai, baina nik uste dut mezu hau ere importantea dela, ziruditzen zait, estatu horretara iristeko ere. Funtsezkoa dela guk sinistea bakoitzak gure eremutik eta ahaleginduta ahalik eta gehiago kolektiboki artikulatzen, gehiengoak sortzen, horra bideratzen ahaleginak. Ez dago zarantzarik. Horai, nik ikusten dut bakoitzak bere eremutik, eta ni adibidez, unibertsitateko eremutik nator, eta guk lan egiten dugu asko marketingaren, publizitatearen eremuan, ezta? Asko ikusten dutena oso eremu gaizto, deabrutu gisa eta ulertzen dutera bat zergaitik. Osea, azkenean aipatu duzu neoliberalismoa, neoliberalismoak daukan teknika purifikatuenetarikoa da marketinga, ezta? Osea, nola egin du jendearengan, bai, sortzen pentsamentu markoak, konexioak, eta egia da, horretarako botere egiturek kriston aukera eskaintzen dizutela. Euskararen kontrako ofentziba bada juridikoa, baina da ere mediatikoa, neurri handi batetan. Orduan, guk orain, zergatik jarri dugu martxan, ari gara ikertzen Euskararen marka. Euskararen marka esaten dugunean da, Euskarari hori egotzitako ezaugarriak, bai, Euskara aipatzen denean adibidez, jendeak zerekin lotzen duen. Ze hiztun motarekin, zein egoerarekin lotzen duen eta zentzurekin ez. Horren arabera, hizkuntzari zein ezaugarri egozten zaizkion. Adibidez, Euskara hizkuntza zaila izatearena. Da zehose, eraikin digutena eta tengabe edabideetatik, ofentziba honetan ari dira, ez bakarrik Espainiako edabideetatik. Gureak ustez ditugun edabideetatik ere horrelako mantrak eraikitzen dira. Orduan, niri iruditzen zait, funtsezkoa dela lehenengo detektatzea zein den euskarari eremu ezberdinetan sartzen zaion karga negatibo hori deseraikitzeko. Uste dut, Euskaren Errepublikara iristeko deseraiki behar ditugula gauza asko, bai kolektiboki eta baita individualki ere. Orduan, euskarari, nik uste dut, belaunaldi zarrein mezu eman behar diegula, deseraiki behar ditugu eraikita da euskagun pentsamentu marko asko euskarari dagoz dironez. Eta gero, transmisio hori bermatzeko belaunaldi berriei ere, detekzio hori egin behar da. Gure ikerketaren ondorioetako bada, mintzakideetan eta egoeretan eta euskara oso pobre ageri da, asoziazioak nahiko ahula dira oroar, erdaldunen artean desagertzen da euskara, ez da existitzen, herri berdinean bizi gara, baina erdaldunentzat ez da existitzen, ez dut inon topatzen euskara. Eta hemen ere pentsatu beharko genuke, bai? Osea, ze bereizita dauzkagun bi munduak Euskal Herrian eta hor ere nola landu daitekeena. Osea, nik uste dute euskara ez dakiten ere euskara topatzeko eta euskara presente eduki dezaten lan handia egin behar dugula, eta hor gure erakunde mugatu horiek ere egin dezakete lan handia. Besteak beste ETB2, hau da, ETB euskara bultzatzeko jaio zen hedabide horrek, zer egiten du gaur egun ETB2-ren bidez gaztelania bakarrik eskaintzen. Lan izugarria egin zezaketen ETB2 gaztelaniaz ikusten duen jende horri euskara ere eskaintzeko, eta euskarara hurbiltzeko hori da bere funtzioa hala idatzita, beltza zuriaren gaina. Duan, gehiago egin daiteke, askoz gehiago egin daiteke, daukagun botere mugatutik ere askoz gehiago egin dezakegu. Eta jarraitzeko ikerketan, gero euskarari gertatzen zaiona da, datu bat niretzat oso esanguratsua dena eta erabili behar duguna da, adostasun erabatekoa dago hizkuntza politiketan diru publikoa gastatu behar dela. Euskaran alde gastatzen dirua ondo gastatu dago. Euskal Herri osoan egindako ikerketa da, Eta Nafarroan ere, Nafarroa garaian ere, gehiengoak, 50 baino gehiago babesten du hau. Eta hau datua importantea da. Ze gehiengo badaukazu bultzatzen duena eta ados dagoena politika hauek egitearekin. Eta hau, nik uste dut dela datu bat bultzatu beharrekoa. Baina gero goazenean, gora, atxikimendu mailan, zeta eredu hierarkikoa, hasieran aztertzen da, ze asoziazio, ezta? Sortzen dituen euskara. Gero, horren ondorioz, ze aktitude daukasun euskararekiko, alde kontra. Gero, ze atxikimendu. Jazu, bai, euskara zenbat egiten duzun zure. Eta ja azken maila da, atxikimendu horren ondorioz, zenbat zauden prest euskararen alde zerbait egiteko edo ez. Eta gora egin ala, baten da diruditzen erabat. Hau da, euskara maite dugu pilo bat, baina gero, iristen garenean erpinera, goiko erpin horretara, euskaren aldeko ekintzak egiteko prest
oso jende gutxi dago. Hori da gutxi gora bera ateratzen dugun ondorioa. Eta euskararen iruditeria hori da oso iruditeria erromantizatua, museoko hizkuntza bat izango balitzu. Zara oso polita ederra. Iaia uneko unak, enoko larago eta gaztelaniaz bakarrik hitz egiten duenak ere. Oso ederra da, baina gero funtzionaltasunetik aldentzen da. Da elfikoa izango balitzu bezala, bere irudia, benetan, ematen du karikaturizatzen nahi naizela, baina hori da eraikitzen den irudia. Orduan, hori deseraiki behar da. Ze behar duguna da, jendea, benetan, prest egongo dena, implikatzeko. Ze nola iristen gara estatu horretara? Beharko dugu, eta euskagun erakunde apurretatik, puntxo hori bota, estatuei, Katalunian egin duten moduan, alderdiek beharko dugu herri mobilizazio bat horren alde agertzen dena, ze bestela, nola, eta hori egin da ere, Katalunian egin dutela, behitu zerako estatu ankerra dauzkagun aurrean. Orduan, dauzkagun tresna guztiak baliatu behar ditugu gaur egun, eta bakoitza bere eremutik. Hori bai, helburua argi ukita, Ze helburu hori ez badugu lortzen, ni ere bat natorrera bat, euskararen bizirautea ez dago bermatuta. Eta euskarak daukan erronka handiena eta euskaldunok daukagun erronka handiena da bizirautea. Hori horrela da. Eta erantzuteko gero dauzkagune beste erronka guztiei, erronka digitala ez dakize, erantzungo diogu guretik. Ze seguru nago, eraikiko dugun estatu hori izango dela askoz duinagoa, maila askotan, eta izango da benetako demokrazia legin bat, dauzkagunak badakigu zer diren. Izango da, berdinen arteko, alegina izango da bintzat sortzeko berdinen arteko errepublika bat. Euskara erdian eukiko duena, baina baita ere feminismoa eta baita ere beste gauza asko, bai? Ose, azkenean zuk esan duzu, subalternoak gara. Orduan, subalternoak garenez, benetan lortuko bagenu estatu bat, izango litzateke estatu bat, beste begira bat eukiko lukeena gauza askorekiko. Eta, hala, ze behar da, olako eredu bat, ez bakarrik Euskal Herrian, behar da olako eredu bat munduan. Olako eredu bat munduan esako duela, egin daitezke gauzak beste mundu batetan. Ongizatea erdian eukita. Eukita erdian berdinen arteko eta ongizatea reproduzituko duen estatu bat, eta ez kapitalaren mende egongo den estatu bat. Ze, bale, izena jarri behar zaio, baina hemen gauza guztia berbalizatu behar dira, bai, nora iritsi nahi dugun. Jarraituko dugu horren alde borrokan. Baina, dauzkagun tresna baliatu behar ditugu, ze bestela, kondenatzen dugu gure burua inmobilismo batetara, eta hori da nik inoiz ez dudana nahi, bai? Dabilen harriari eta herriari gorotiorik. Naiz, eta Espainia eta Frantzian estatuan egon, bueno, bai, dramatikoa da, zer nahi duzu esatea, ba? Egunerokoan, ni nerera pixkat itzultzeko, bueno, egoera kolonialean, hau ez da nere aipu bada Fran Fanonena, ni oso zalea naiz, egoera kolonialean kultura nazionala hiltzera doa ezinbestean. Kultura bizibiratzeko baldintzak dira askapen nazionala eta estatuaren birsortzea. Ordan, erran bezala, honetan, bi komunitate hiru eta zaizen badirela herri honetan, bai, guk espainolez ikasi dugu, eta frantsesez batzuk. Eta gero beste komunitate horrek ez duela euskararen komunitatearen berri, eduki bai, interesatu ez. Eta nola baitutezu mosoleko lehen guzu atzean, eta beste baititu, horan bizitzen aldira gurean, nahi bezala. Bueno, ez simplifikatu egin beste. Nik uste dut hor jotzen dugula gu gero simplifikazio batetara ez dela horre. Denak ez dira horrelakoak ere, denek ez daukate inbesteko ikuspegi kolonialista. Asko simpleagoa dira eta asko inertzia... Bale. Ados, egoera, ala ere, zer nahi eginik ere netako da. Edo indar bat egiten dugu, bai euskaltzaleok, bai beste burruka, sektorial guziek, bai egin beharran petatzoak eman edo bagoazen indarra biltzera, independentzaren alde. Bitartean, saiatzea salbatzen, ez dakiz erakundetxu edo ez dakiz, ez, horiek hor daude aplikatzen lege hori, gure kontra doan legea. Gure kontra idatzea dago lege hori guztia. Ez que besteren motan eragitea dara independentziaren alde egitea. Nun? Nik uste dut hain hausnarketa bat egin behar dugula, zuk esan duzu eskuntza, ez igual ez da importantea. Nik uste dut herri honetan diagnostiko zintzoak eginda, gure buruari esan behar diogula. Bueno, lan handia eginda, baina ereduak dauka erabateko frakaso bat soziolinguistikoki euskaldunak ez diren ere muetan jentea euskalduntzeko. Eta nik uste dut diagnostiko honetan iritsi behar dugula, berplanteatzeko, murgiltza eredu berri bat behar dugu, zer behar dugu, zen unibertsitatean irakastea naiz, eta orain ari gara
asmatzen nola egin ditzakegun ikasleei, bizitza osoan euskaraz ikasi duten ikasleei, selektibitatea euskaraz gainditu duten ikasleei, nola eman euskara klaseak benetan kasetaritza fakultatean esateratzeko jendea euskaraz ez dakina. Esan nahi dut, ikisten dire euskaraz ondo moldatu gabe, daude realitatea, eta ari gara gainditzen jende euskaraz jakin gabe. Orduan, guari gara orain partxada jartzen, alegintzen, unibertsitatetik, gure fakultatean zer egin dezakegun, ze oinarria da jende horrek ez duela aukerarik euki, Errua ez da jende horrena, jende hori egon da nire kuadrillakoak, nire lagunak, bizta osoan euskaraz ikasi dute, eta ez daukate gaitasun osorik euskaraz aritzeko. Orduan, hor, arazo bat dago, eta arazo hori jarri beharko dugu mai gainean, momenturen baten. Eta hori baliatu behar dugu, zergatik? Ze oso garbi dago, euskaldun osoak sortzen baditugu, eta jendeari ematen badiogu aukera, horrek independentzian alde egiten du. Eta horregatik momentu batzuetan, ez zaigu guztera eta muga hauek jartzen zaizkigu, baina zuk, hasta inkluso erakundetzean, sortu ditugun erakunde guztiak eskasak. Erakunde horiei... Nola sortu ditugu, nork sortu dituguk? Euskalgintzatik sortu dira erakunde pilo bat, adibidez. Bai, euskalgintzatik ere. Guk ere, bai. Eta jarraitu behar sortzen. Erakunde. Herrigintza sartzen dut hor, nik hor ere sartzen ditut, guk sortu ez ditugun, baina gure herriaren gobernantzaren parte diren beste erakundeak nahiz eta izan estatuetako marko kolonial, autonomiko, deitu nahi duzu moduan, autonomiko Espainiaren kasuan, bai. Baina, hala ere, guk erregintzatik ere, erakundetze lan oso potente bat egin dugu. Hori barik non geundeke, eskor jarraitu behar dugu. Erakundetze lan hori egiten, alik eta eremu gehienetara iristen, alternatibak proposatzen, horrek ere, jartzen du independentziaren alde jendea. Ez bakarritan albideratuta independentziara, baizik eta alternatiba errealak plazaratu tokiz-toki eta dauzkagun erakunde horietan ere eragiten aldugu gehien. Ez gara egiten, nik ez dut uste, eta uste dut hor, esaten denean, igual irakurketan, egungo markoek hizkuntza politiketan eman dutena, bai, agortuta dago. Niko zalantza egiten du, nik uste dut gaur egungo markoetatik ere, marko mugatuetatik horietatik ere askoz gehiago, askoz gehiago. Aitzaki pila bat erabiltzen dira, hizkuntza politika ausartak ez da egiteko. Eta egin daitezke, Eta igual tope bat topatuko duzu estatuarekin, ojala, ze Kataluniako herria mobilizatzera, zergatik Kataluniako herria momentu baten, zin izan zen txispa eta zergatik ederrepente jende guztiatera zen kalean, tope hori ikusi zuelako bere muturren aurrean. Boskatu zuten, estatutu bat eta zantzieten, no. Eta alarma guztiak piztu zitzaizkien oso garbi ikusi zutelako zein zen egoera. Nik uste dut hemen ere, agian, horrelako gauzak topatzeko eta txinparta horiek pizteko eta jendeak benetan sentitu dezan, daukagun buru jabetza falta. Zelako politika lingüistika dauden, zelako muga dauden, agian behar direla horrelako topeak topatu. Eta ez dut uste egiten dugunik, sartuko naiz barruan, ninagoen ere moetan ere. Eta horretarako ere, deseraiki behar dugu, dauzkagun marko komun asko. Esan nahi dut, asko jotzen dugu, adibidez, udal batetan gaude, ezta? Hau egin daiteke eta hau ez. Eta ja onartzen duzu berez, zein den ezarri dizuten lege espainol hori. Zergatik asko hori bezala egitzen dut esaten dugu, zer egingo genuke duk? Dan egin alba gendu, gure herrian euskara bultzatzeko. Marko legal badagoela, no? Eta muga jarriko dugu martxan, gero eta daitezela, ez zutera, hori bai izango litzatekela erakustea. Eta frogatzea etengabe. Hombre, hau izan behar da, dinot, jasangarria, represio mailaia iristen denean, muga itogarri batetara badakigu ze ondore dauzkan, gure herrian eta Katalunian, oso zaila da jokatzea, baina ez du partida hori jokatu behar dugula. Desobedientzia jasangarri bat edo beti mugan hau biztaratzeko. Bestela ze aukera dauzkagu. Nik uste dut behar dugula klak hori, jendeak ez da. Ez, goia, ezkuntz politik goia jurutaren kontzeptuaren guran, noski egin daitekela gehiago. Eta egin behar da, eta berrezkoa da, eta gero azalduko duzeratia. Baina horretara mugatuko bagara aurrengo hamarkadetan gureak egin du. Bide, hori da, esaten dugunean goia eman dutela da, euskararen berreskurapen eta normalizazioaren bidean edo iristeko, norabide horretan, dugun tresneriaekin ditugun eman dizkiguten eskumen apur horiekin ezinezko izango zegula, beraz.
jauzi berria planteatzen ditugu, edo bestela gureak egin du, ez? Askotan, batzuk eta batzu zintzoki, baina beste batzuk esain zintzoki, plantatez, jarraitu ezagun gure lanean, jarraitu ezagun erabileren aldeko lan batean, badoa, ez, euskaltegiak, eta zaiteta beste badoaz, ze kezka duzu, ez, eta bakigu, bide horretara mugatuta ezinezkoa izango zen gura euskal normalizatzea, ez. Eta aldiz, pixkat, ditugun baliabide eta markoetan da, naiz eta gureak ez izan, eta horiek, nik ulertzen dituan bezala, horietan alik eta gehien aurreratu behar dugu, baina ez ulertuta bide horretatik iritsiko garela Euskal Herri Euskaldun batera, ez? Edo euskaraz bizitzera normaltasunez, baizik eta indarmetak eta prozesu batean, ez? Orain, eman dizkiguten apur hori erdizka behiratuz ere, Euskaldun gehiago bizi gara. Euskal Herri, ez? Euskararen ezagutza zabaldu dugu. Euskara lortu ditu eremu asko eta asko lehen ez zituenak, ez? Eta erdizkakoak eta hankamotzak eta baina, orain dela 40 urte ez zituen hori, ez? Euskara berreskuratu lortu berriz ere bueltatzea gatutako lurralde askotara, ez? Eta hori ez dugu ulertu behar, edo akatsa izan horitzateko hori ulertzea bide horretan jarraituta lortuko dugunik Euskal Herri Euskaldun bat, eta nik ulertzen dut hori indarmetak eta prozesu baten barruan, ez? Gero eta euskaldun gehiago, gero eta euskal kontzientzia gehiago, gero eta euskaltzaletasun gehiago, lortuko dugu botere harreman oso desorekatu horretan, gure boterea zertxo bait hobetzea, ez? Eta azkenean, zalantzarik gabe, iritsiko da, benetan, Euskal Herri Euskaldun batera iritsi nahi dugu, talka momentu batera, egon behar da. Baina ez guk nahi dugulako, eta estatuek inposatzen dugutelako, ez? Estatu demokratiko, erdi minimamente demokratikoa izango balira, bestelako eredu batean erdi demokratiko balira, ez zuten Euskal Herria okupatua dukate. Eta beren egitura guztiak hor daude, gure gainean. Eta horregatik lehenik aipatu gauza bat, mehin interesgarriten zaitu, problematizatzea, ez? Rollo triunfalistak eta hola salatu dituzue zuen idazki hortan, eta egia, dena ongi doa, eta hola, dena atzerakari gara. Atzerakari gara, egun ez egun erraten alda. Niretako nola joaten ari zaigun euskaltegia badoazkigu, euskara badoazkigu, elebakarrik ez da gelditzen arre honetan. Duela gutxi atera da berria, Bretañan hildela bretoieraz mintzotzen azken elebakarra. Bio, prensan ez da agertu zenbat frantez elebakar hiltzen den Bretañan egunero. Milaka. Euskal Herrian, saldu zaigu gainera gauza eleaniztasuna, gauza ona baliz bezala. Elebitasuna zen lehen, gero eleaniztasuna zaura. Pentsa ze koltxoi potentea den elebakarren kolektiboa, Espainian, Frantzian eta barretan. Guk ez dugu jale bakari. Euskaldun guztiok erdaldunak ere bagara. Eta oso eskaintza iraingarria da, kopuruan, ze eskaintza kulturala, profesionala, ekonomikoa daukagun berberaz, eta zer euskaraz. Alegin gehiago eskatzea jendeari, ezin dugu gauza gehiago egin. Ezin dugu sistema hau gainean eraman, netako da menir bat eraman ezina. Horan, asko egin dela bai, batua, eskerra batua egin zen momentuan. Hori ere bai, Frankorekin. Bestela bakotxak, parrokia bakotxak, bukanen zuen berea, Galizian duten pifostio bezala, hemen egin zen. Eta itxasontzia abiatua zen, baina porrot nazionala da batuarena. Zergatik, ez gaizke egin alerako, ez botererik ez dugulako. Boterea edukizkero ezarriko zen, leku guztietan, batua. Orain, mundu guztia, atzerakari gara hortan ere bai. Osea, tribalismo, dialektazizazioa, ignorantziaren aldarrikapena, zergatik? Oso kritikagarria da batua, botererik ez dagoen momentuan. Baldin bada, hizkuntza estandarra estatu arautu batean, denek supernormal iresten dute pilula. Guk, gobernurik ez dugu. Ez dugu botererik, ez dugu. Batua, porrot nazionala da. Unibertsitatean ikasten dela, perfecto.
Baina, oraiko uholde migratorioari nola ginen diogu aurre? Legeri gabe eta deus gabe. Ni izan ezen herrian, duela 14 urte hauetan, irauli egin da paisaia linguistiko-kulturala nazionala. Horai gehiagoak kolonoak dira. Eta kolonoak, Frantzia zolatik etorritakoak. Guillermo Etxeberria izan baita Seaskako duela gutxi baita, Seaskako presidenta, eta ari egintzen elkarrizketa bat oso argigarria, eta erraten zuten, Jose, hau gero eta hau gehiago ikastoletan, hezkuntzan. Bai, eta Guillermo zenak erraten zuen, bai, baina, hainbeste indar, diru, denbora, inbertitzen ditugun jende horiek guztiak, 80% galtzen dugu. Zergatik, Frantziak antolatu baitu bere historietan, Euskal Herrian ez da izan, gero jende horrentzako aterabide naturala. Nola, estatu bakoitzak ezartzen baitu berea oso zaila da, estatutik estatura, Frantziatik Espainiara gauza konbalidazioetara, Seaskatik pasatutako 80% oso jende prestatua, jaten da Frantziara lanera. Lan, familiatu gehienetan, jende galtzen dugu betirako. Eta bitartean, kontrako norabidean, jendea erdipurdiko prestakuntzarekin etortzen da bizitzera Euskal Herria. Horeiko egunean, puntu migratorio ipatzekotan. Duela ja 2-3 urteko berria da, berria gunkarian, Ipar Euskal Herrian, populazioaren 43% da Euskal Herritik kanpo sortuak. Jende etortzen da uholdeka, samaldaka. Eta hau errezibitzen ditugu txapa batekin, belarrimotz eta ez dakizet eta begizorrotz. Legeria badago, edo hau. Eta beste hau zaterran dut, nire buraren kontratzen, maite dut ere bestea erasotzen, nire burare ere. Herri batzuk, momentu subiranoak ez direnak, baina bada beste lako legeria bat. Adibidez, Gales herrian, badago delako paisaia linguistikoan legea. Eta horren, gehiengo galesduna duen eskualde batera bizitzera joaten bazara, demostratu behar duzu B2 mailako jakintza baduzula hizkuntza hortan. Eta bestela fuera, eta ez desestatu izan dira proiektu urbanistikoak eta dela, zeren jendeak ez baitzuen behartzen perfil linguistikoa. Hemen, hori planteatzea zientzia fikzioa da. Hizkuntza politika osartak. Orduan, Euskal Erabilera zentzutela, jarraitu zuen nahi gabezu. Euskaren erreplika orduan, zertarako euskalguntzak ze mehatxu edo ze erronka ditu epe erdi luzean eta nola, diagnostikoan bat gatozela gauza askotan, leheniztasunarena agian eztabaidatuko nizuke pixkat ulertuta hizkuntza txiki batetan azkenean nola txikia? Txiki, bale, ez dugu adjetibo hori erabiliko. Hizkuntza zapaldu, bale? Hori bai. Ez, hobeto, bai, propio egin behar da. Ze obsesioa, hori nik dudana, ezenek behar den beste termino bat, txiki. Egunero, aktibaz eta pasibaz, azteko zen herri txikia garela. Ez da horten herri menperatua, belaunikatua, urratua, ukatua dena, ez txikia. Islandian inork ez du erraten, eta Mauritania baino txikiagoa izan, libre dira, herri txikiak, eta eritxe gara ertera kultura txikia, petxatzen konzeptu fatxa den, ez da kultura txikirik munduan, den hizkuntza txikia. Osa, Kirmenek erten zuen, txikiegia zaharregia, ez gara hizkuntza txikia. Bueno, hau ere galetu genuen ikerketan, gutxiagotua, bai, txikia ere hau batez onartzen da, eta gira da, gaudela, ipatzen nuen horrelako deseraiki beharreko eskema bat dauz. Hizkuntza, gure amuko hizkuntza zapaldu batentzat nik ulertzen dut. Azkenean, ez daukagu nahiko estatuen hizkuntza superboteretu, dopatu horiekin lehiatzen, barrizko moduan ikusten dugula eleaniztasun hori, baina gaur egun, Euskalduna guztiok bagara eleanitz, ez? Guztiok, ez garatzen ere bakarrik. Eta hori hona ote da? Nik esango nuke, hau ez dela bakarrik Euskal Herriko kontua, dagoela global bat, ez. Barkatu nik, Uruguain, lagun bat erten zidan, sentitzen da, zuen alabak Euskalduna dira, zeba, mintzo dira ezakide hortaz, eta zea eixaitasunaekin pasatzen dizkuntza batetik bertzea. Eta, Uruguain ez, mundu guzia, espainola,
Eta gero, adin batetik goiti, hasiko da lehenbiziko lanabesak hartzen. Hemen erosioa, hain handia den, eta gaina hartzen ditugu hizkuntz horiek guretako balia bezala, edo guretzat balia bezala, edo gurea balia bezala. Ingelesa, dela beste hizkuntza imperialista bat, ingelesak gauza batzutarako ere, ingelesa arrisku moduan ikus dezakegu, baina ingelesak ere espainoletik neurri bat askatzen gaitu. Eta inglesdunek, zenbat hizkuntz kontrolatzen dituzte aurretan? Ez, hori da... Ez zute, berena. Bueno, ez dute, hau ere aldatzen ari da, eta segun ingelesdunek non, hemen ere ingelesdunak ez dira ere homogenea, gauza da Britania handiko ingeles bat, eta beste gauza bada Amerikan, estatu batuetan, bizi den bat, alboan daukan etengabe komunitate latinoa, eta ingelesdunak ere Hego Afrikoakoa, odana dalakoa asko dira. Egia da, hor ideologia linguistikoa buruz ari gara, eta egia da, ideologia linguistiko horien arabera, bera hizkuntza batzu, boteretsuak, non, iruditzen zaien, eurena bakarrik ikasi behar dugula, baina nik uste dut, eleanistasunaren diskurtsoak guri ez digula kalte egiten, mesede egiten dugu. Adin batetik gure zergatik ez dino, aurretan dramatiko egiten zen? Nik uste dut diskurso horren oinarrian, dagoela gauza da gainera gazteek gero eta barneratuago daukatena, eta da, diversitatearen errespetua, anistasunaren errespetua, eta hori uste dut gure herriarentzat ez dela txarra. Jakin behar duguna da, nik ez dut uste, nik hori aukera moduan ikusten dut. Gure alaba barkatu 10 urtekoak eta astean ditu 7 ordu frantses ikastolan. Eta euskara 2. 7 ordu ikastolan. Ikastolan ikustera ikizirela euskara lantzeko, euskal mundua zaintzeko, gero, dimar izan dituzte ekilibrioak eta egin dituzte, hizkuntza frantsesarekin negoziatu zen azkenean, jendeari ezin militantzia hutsetik bizi askatu. Aurrela bat, 7 orduz frantses. Hori ez da diversitatea, hori da kolonizazioa, hori da erosioa, eta hori da... Baina, gauza ezberdinei buruz ari gara. Eta gauza bat da hori, eta beste gauza bat da, dauden mugimendu migratorioetan, gure herriak izango direla, gero eta elementzagoak izango dira, gero eta elementzagoak, ez bakarrik frantsesaren eta gaztelaniaren inposizioaren gaitik. Eta gero eta elementzagoak izango direla. Horren ez daukagu batekinik gadoz. Eta ez daukagu aukerarik diseinatzeko, nola eragiten dion horrek, ze baldintza esarri behar diren, jende horrek ere eukidezan aukera euskarara etortzeko, ados, erabat. Baina nik uste dut elanistasunaren diskursoa eta elanistasunarekin hori dibertsitatea, nik uste dut diskurso horretan, hizkuntza ekologien diskursotik, azkenan dela sozio-demokratikoa, nik uste dut hor badakagula zer irabaziz. Tolerantzia horretan badago hizkuntza anistasuna, zure kultura eukitzearen garrantzia hori azpimarratzea, eta nik hori aukera moduan ikusten dut, eta uste dut kokatu behar dugula. Hori dena ekarrita gero, beti, burujabetzea premiaren eskema horretara, eta ze premia daukagun aterkin hori egitura horiek eta estatu hori eukitzeko. Baina nik ez nuke hartuko hori mehatxu moduan, iruditzen zait, hori eramaten gaituela eskema oso fatxa batetara, eta oso atzerako hiera, ikustea, elanistasun hori, eta ikustea, bazkenean diversitatea eraso moduan. Eta ulertzen dut, hizkuntza gutxiagotu batentzat, badela, errealitatean. Baina ez dut uste diskursiboki horrela eraiki behar dugunik, ze hori gure kontra dago. Nik hor, bereziko nuke batetik, lanistasun edo lebitasun norbanakoarena, eta soziala. Eta askotan, lanitasuna ez, balore positibo moduan, horren gendak entzitea oso zaila da, ez? Edo ikusun llamadurak jartzea, ez? Baina, batetik, eta gu bintza gure posizioa, norbanako bezala hizkuntza jakitea eta aberasgarria da, eta onuragarria zantzari gabe, baina gero jendarte batean eta hizkuntz komunitate batean anistasun hori, bi edo gero eta gehiago izango dena, ez? Momentuetan Euskal Herrian, egun da piku hizkuntz ezberdin dabe presente, gehiago gutxiago, hori bere horretan, egin dezakegu, neoliberalismoaren logika utzi, ez? Merkatu libre batean utzi, eta hizkuntzen arteko lehia huts batean utzi, eta hor badakigu... Gezurra dena, hori izan behar, badakigu, hizkuntza batzu, atzetik badutela botere bat, ez? Merkatu horretan, produktu batzuk, badutela atzetik izugarrizko indarra, eta ez batzu, gure kasuan, euskararen kasuan, ez dakagu, eta ez da gaina hori minimo ere, ez? Eta gero, horrekin batera,
ez bali badago sinisten hizkuntzen merkatu libre horretan, nork arautzen du merkatu hori, ez? Merkatu kontzeptu zentzu horretan, esan lehia hori, hizkuntzen arteko lehia nork arautuko du orduak eta eta hori momentutan ez dago gure esku, ez? Ordan, guk euskaldunok, berez ez dago euskaldun elebakarrik, beraz, eleaniztasuna polita da, baina guretzako elebakarrentzat, euskara ez dakien elebakar erraldunarentzat, eleaniztasuna oso polita da, baina bestearentzat bakarrik bere buruarentzat ez da horren polita, ez? Ez dira aplikatzen bere buruari hasteko, ez? Eta gero, hizkuntzen arteko arautze lehia hori gezurra da lehia libre baten gaudenik, ez? Horregatik gure ustez, buru jabetza ere, ez da izan behar besteik gabe, ez? Euskaren Errepublika eta zerbait, ez dakit nola esan, utopia modua, ez dakit lortze baizik, eta gaitasuna eukitzea erabakia izateko horrelako gauzak ere, ez? Zenolako hizkuntz eredua, zenolako hizkuntza harremana nahi dugu gure herrian, ez? Eta hor beste kontzeptu bat ere Kataluniatik kartzeko, ez? Izugarrizko anistasun, baina gehiago da, han ere oso argi dute eta anistasun hori eta balore positibo batza dute, baina hizkuntza komuna, katalana izan behar dela defendatzen dute, eta hori lantzen dute etorkinekin, ez? Eta duela 3-4 urte egon ginen plataforma lainengo, hango herri mugimendu daten jardunaldi batzutan. Euren hizkuntzaren errespetutik, espainolek egiten duten bezala. Ez, hori, ez. Eta, guretzat, gu bizi garen errealitatetik oso igarria izan, ez? Zer mundu osoko postuak, ez? Enaz batzen ja dugu ziren, baina Pakistan darra, Afrikako estatu pila bateko estatu herri hizkuntzetako ordezkariak eta beraien artean euren hizkuntza egiten zuten, gero gure gara zuzentzen katalan egiten zuten, eta beraien logikan ere horrela esan, hemen hizkuntza komuna gure artean hitziteko jendarte bezala eta gure arteko harremana katala izango da, ez? Eta gero beste hizkuntza horiek ere, eta hori balore positibo modan ulertuta ere, ez da, suspendit zuegu, zuen txokoan, zuen etxean, zutondoan erabilizazue, golgoza, erabilizazue beste nire. Hori ere, beste balio positibo modan ere, hori jendarte bezala eta hezkuntzan eta komunikarietan, eta hori nire ustez, hori ere transmititu behar da, balore positibo modan, eta irakatsi eta ikusi hemen gure harrian ere, badela beste hizkuntza. Elkar ezagutuz eta elkar errespetatuz, hobeto joango gara, jendarte bezala, baina bai, ezinbestean euskararen ezagutza behar da, denon arteko hizkuntz komun hori izan da din. Eta beste hizkuntzez ere, eta nola elkar bizi eta beriguran zabiltzatela bukazalera egora gaitik, nola irudikatzen duzu zuek Euskaren Errepublika bera eta hor esaterako beste hizkuntzen nolako tokia izan da dute? Bale, hain emetik horrat. Nik argi dut, hizkuntza nazionala, Euskal Herrian euskaraz, Euskal Herriak badu deitura herria eta izena euskararen herria. Hizkuntza nazionala hori da. Gure burua babestu beharko dugu, beste estatu guztiek babestu duten bezala. Segurazki beste batzu, bino hobeto. Seguran, ez da zaila izanen. Baina beharko dugu babestu gure burua. Ez du balio orgia batea konbidatzea eta ez kondoia ez ekarri. Ez, orgia babestu beharko gure burua. Eta hori batzutan sensazioa eskatzen zaigula. Euskal nirekia garen, hain ez dakizen, ez babestu beharko gure burua. Bai orain, tresnari gabe, eta bai gero, ja boterea eskutan edukitan. Orduan, nik dudarik ez dut, eta baina boterea iristeko zentura posatzen duzu, asizko zer da... Iristerako? Bai, nola lortuko dugu? Ezarri euskara, hizkuntza nazionala dut, nik problema bat dut, markatu, iritsi estatuta lortuta, ez da? Botere eukan eta momentuz ez din dugu. Nola eskuratzen dugu boterea? Bai, hori bau soluzioa bai. Venga, dale. Hau oso interesantea da, ginetzat, ziontzat. Lehenbiziko gauza,
Nola datu barko, eta soluzioa dut baina nola deseraiki behar ditugun hainbeste struktura, parasito eta sarrarazi zaizkigunak eta hola, horretakoa da, euskal kultura aipatzen denean, kultura da. Osa, frantsesek ez dute erranen sekulan frantses kultura, erten dute kultura. Eta espainolek ere bai. Eta hemen ari gara, euskal kultura baizik eta omen dira beste kultura batzuk ere baliokoak karrikadantza alegeran ari dira euskal kultura eta beste kultura biek. Ez, kultura. Eta kultura nazionala eta hizkuntza nazionala. Eta hori dira. Eta gero, etortzen den orok, nahi baldin badu hemen, bizi lan egin ezakizen, bakarko du, hemengo hizkuntza ikasi. Herri guztietan egiten dena. Eta lako boterean zaude, ja. Bai. Nola iristen gara boterera? Bale. A ber. Hori ere bai nahi duzu, Bueno, azteko nik uste argi izan behar dela, estruktura hori guztiak ezarriak direnak eta batzuendako gure instituzio diren horiek, egiazki boteri gabe horiek ez dutela sekulan lagunduko bide horretan. Buru jabetzarako, ez dute laguntzen ez dute borondaterik onenarekin ere, oza, Elena Franco kerroten zuen diputazioa, EH Bilduk eta lortu zuela diputazioa, jo nahi dugu hau egin, eta hori, eskuloturik gaude. Claro. Katalunian ez dute lagundu, prozesua martxan jartzen, erakunde mugatu horiek ere, baina lagundu. Herria dugu mugitu dena. Erakundoi zer egin dute? Proklamatu independentzia eta 2 segundoren buruan desproklamatu. Ridikulorik handiena. Instituzio erakunde autonomiko horiek egin dutena izorratu, zapuztu eta sekulako iruzurra herriari. Nazioa hortzen karrikan, independentzia eske. Eta zer egin dute? Eman politikari autonomiko horiek kudea dezaten hori. Eta batek erten zuen, gien eiz independentista, baina ginen dugu, gehiagoak nahi duena. Besteak erten zuen, jende horrek beldurra handiago zeukan, atzean zuen populuari, aurrean zeuzkan espainola. Baina jende horrek besteak beste itxi zen, urriak bateko referendum da, ere, Osea, esan nahi dut, instituzionalizazio bat behar duzu. Bai, gurea ez espainolek ezarri dutenaren aritik. Gurea. Eta proposatuko duzu desegitea horiek, eta... Ez desegitea, segi izatela horre zeratzen hor konpon, boikota. Osea, ingatela, herri serio guztiek egin duten askatasuna lortzeko, edo estatua berreskuratzeko, edo nahi denak, egin izan dutena izan da, erresistentzia, egitura kolonialei, eta antolatu beren, kendu dute dena, kendu dute baita memoria ere, gai garela gure buruak kudeatzeko. Eta orduan, uste dugu, oie, ez, berriz ere elkarrengana bildu, eta horrela, atera. Baina saiakera horiek egin dira. Ez kolaboratu. Udalbiltza bat, dinot, horrelako saiakera... Eta zertan da udalbiltza? Horregatik, baina igual saiatu behar dugu benetan egituratze hori nik uste du funtseskoa dela. Ez dakit nola, eta bat etorri naiteke egituratze berriak egin behar ditugula agian marko hietatikat, marko zatik eta horretatikat, baina egituratze gabe, ez dago zer egin. Baina, egituratzea zer da, hor, 3 probintzietan gautela beren txabiskea. Nafarroan bat dela txabiskea, beren txiringitua, Nafarroan behar den, jaurlatxirla. Gainera, jaurlaritza izena duena, Nafarroakoak izena du komunitatea, eta Baionako engendro berriak izena du elkargoa. Elkartea... Baina horrela pausoa da, esken. Zaborra kudeatzeko, fotovoltaikoak emateko... Ez du, ez eskumenik, ez dirurik, ez deus. Baina lehen baino pixkatu beto egongo dira. Zertan. Gara, euskalduna zertan gara bekin. Hombre, nik uste dut, elkargoa osatzea, ez baduzu ere albiste positibo moduan ikusten, da, claro, baina eske zara, edo urrats bat ematen da oso handia, gaur egun ezinezkoa zaiguna sentitzen dut nahiko nukenik kapazitatea. El diskursoa políticoa, hortuzar, barkatu, Nio guapoa da hortuzar. Berrogei urtetan entzun duguna, penuberen, baina, bueno. Jo, eske urratz, pasito a pasito erten zuen hortuzar. Bueno, pasito a pasito. Estrategia orain hori da. Ematen ari da, eta bortizkerien aurrean, behar da, jardun, behar da, reakzionatu, behar da. Nola, bortizkeriarekin ere? Ez. Dinot, bide hori ja herri honek ibili du, Ez. Bortizkeri, genero bortizkeri kasu baten aurrean zer egiten du.
Pensatu, pasito a pasito, oraindik ez dira ematen baldintzak, ez, badu ekidin hori ez. Ya está. Hombre, ni ez naiz egotearen agali ekidin barik, Eta bortxaketa euskaldunen kontra eguneroko gauza bat, pixa egiten dute begizuloan, egunero, eskualde guztietan. Bakizu zer gertatzen den, orain gaudela herri estrategia berri batetan, nik uste dut. Eta nik uste dut, desagertzea. Hori da berria. Baina, eske hori bada gure abiapuntua, noski desagertuko garela. Eta zein da noski desagertuko garela. Nik ez dut, nik bitarki ez dut sinistu, desagertzera kontratuta gaudenik. Asimilaziorako bidean asimilazioa badago, bai. Baina hori da diagnostikoa. Herri hau elitzateke bizirik egongo eta gure hizkuntza elitzateke bizirik egongo, horrela sinistu bagenu, daramatzagu mendeak sinistuta ezetz. Eta nola gaude, nola iritsi gara. Txartago dagoera bizirik. Bidea zen bat esartu dira. Bai. Eta zein da orduan taktika berria? Baina niretzat diskurso apokaliptiko horrek diagnostikoan bat etorri gaitezkela eta premiagarri horretan bat gatoz, eta estatua behar dugu. Baina niretzat sinisteak edo emango dugula urrats bat, derrepente eramango gaituena boterea eskuratzera, okurritzen zaidala formula bakarra, eta uste dut formula hori alde batera dagoela erabat, eta Katalunian zein da alternatiba bestela. Osea, preste egotea kalean hiltzeko ez abizema lagun. Hala? Eurek, dinot. Osea, planteatzea resistentzia erreal hori, orduan nik uste dut, muga horiek alegindu behar dugula topatzen. Eta estrategia gaur egun zein da, pues dauzkagu instituzio kolonial horietan bai, baina horietan eragitea, gehiengoak artikulatzea eta saiatzea instituzionalizatzen aldugun eremu gehienetan. Alternatiba planteatzea, goiener, energia kudeatu daiteke beste moduetan, bai, eremu guztietan joatea guk beti egin duguna, eta horrek ekarri gaitu gauden egoerara, eske, nik diagnostikoa partikatuta ere, planteatzen duzuna iruditzen zait benetan, antolatuko dugu suizidio kolektibo bat, Ez, alderantziz. Nik diagnosia den bezalakoa da. Nahiko nuke politago izatea, baina ezin da. Bale. Orduan, erresistentzia manera askotatik egiten alda. Ez da, karrikadean behar, tanker eta gaintipaso. Ez, Rajoik zer egin zuen. Urriaren leheneko referenduma saiatu zen zapuzten. Eraman zituen bere gorila guztiak, jendea hostiatu zituen. Biarramonean ez zituen tankeak igorri, zer egin zuen? Hauteskunde autonomikoetara deitu. Eta hilabete baten buruan, jendea batzuk oraindik zauriak eta guzti, bozkatzera, horpo beste fatxa hostiatzaile horiekin batera. Zer nahi du? Traizio bat izan zen, no? Lekzio bat netako lekzio bat da. Traizio. Eta lekzio bat netako da, erratea, hostia, resistentzia egiten da, Rajoik deitzen duelarik hauteskunde autonomikoetara, janari, gu ez, gu bizkarreman eta gurea ginen dugu. Nik espero nuen hor katalandarrek, zenpaten oso diseinatuta, urriaren bateko erreferendumera iritsi arte, desobedientziaz nola jardungo zuten, eta ni pentsatzen nuen, biharra handuna ere oso pentsatuta zeukatela, eta izan zen, niretzat percepzio izugarriek, nuenean, ezetz. Zenpatela oso diseinatuta horrak. Eta gurera hueltatuta eta hau ere bada gurea, oso gurea da. Gehiago gerturatuta buruat, bukatzeko uste dut, azkenan hori faltazizu nitza hori, nola irudikatzen duzun Euskal Errepublika eta horrekin bukatzeko dugu? Ba, nik, esate bat dut. Galdera lehen izana bat, ez da gero nahi hor zuen bai, Laburko. Minutu gana, ni bai, bertxota bere egiten. Erronkaren bota duzu lehen eta azken ez dizu erantzun. Nik uste dut, ni optimista bat naiz eta optimista patologiko bat esanet, izugarrizko urratsak ematen ari gara eta nik bai lortu dira. Beste hizkuntza asko desagertu dira, milaka desagertu dira mundatzean, eta mende honetan 3.000 hizkuntza desagertuko dira. Eta nik uste gure patua ez dela hori, guk ez dugulako utziko, ez nahiko ez dutela utziko. Zergatik diot dago, esanet, urreko mende hau izugarrizko mende garrantzitsua esango da, ez da mende ez garrantzitsurik existitu den, baina datozkigun erronkak izugarriak dira, eta
bai, migrazioarena aipatzen dugu. Zendorioak, Migrazioarenak guztiz eraldatuko dute, eta zuk bizi ere, nego pertsonak bezala. Populazioak ez da bakarrik migrazio existitzen da, migrazioaren kantidadeak eta joan etorriak izugarri esango dira, ez? Eta epatu dena, ez bakarrik etorriko gurekin batera izatea etorriko direna, ez? Eta guandik ere, beste munduan zehar zabalduko dire herritarrak, eta horrek hizkuntz komunitatea guztiz desegitu datuko du, ez? Baina gero ere aldaketa teknologikoak eta hori guztia, adimine artifiziala, itzulpen automatikoa eta hori guztiak, bestelako paradigmen aurrean jarriko gaitu, ez gu bakarren munduko hizkuntza guztiak, baina batzuk, 6 milioi hiztunekin eta estatuen boterekin aurre egin ahalko diote erronka horiek, eta gu gaude hemen, gure miserietan eta botila lurrean josita daukagula, ez? Eta horregatik gure ustez, herri bezala eta azken, herri bezala, hausnarketa eta adostasun batzutara iritsi behar gara, euskalgintzari da erori planteatzen kontxidean bitartez. Guazen herri bezala esertzera, hausnartzera zerronka datozkigun, gutxineko neurri estrategiko eta zu lehen ekatzen zenun, ez, bestelako hausartia batekin planteatzen neurri batzuk. Bestela, olatu horiek guztien gainetik pasako gaituzte, ez bakarrik estatuen gorkintasun da kolonialismo erasori, eta bestelako horiek guztiak, eta jai izango dugu, ez? Eta horregatik optimismotik heldu behar dugula, baina kontzientzia batetik ere erronka oso potoloa datozkigula, ez? Bueno, bukatzeko, nik benetan uste dut jarraitu behar dugula amesten eta alternatibak planteatzen Euskararen Errepublika hori, Euskal Herria estatu gisa egituratzeko oso garbi daukat izango litzatekeela, evidentemente askoz duinagoa gaur egune dauden ereduak baino, berdinen artekoa izango litzatekeela eta ahaleginduko litzatekeela gu izaera subalterno eta zapaldu horretatik iritsita estatu hori eraikitzera, maila askotan izango litzatekeela oso ezberdina, garbi daukate ongizatearen bilatze horretan, feminista izango litzatekeela, bilatuko lukeela ere beste modu batetan jardutea mugutzen garen sistema kapitalista anker horretan, eta nik uste dut bidea horra iristeko dela jarraitzea eremuz eremu gurean alternatiba planteatzen, ze ez da egia Euskal Herrian ez mobilizatuta dagoela, martxoak 8an kalera ateratzen gara milaka emakume. Erronka da, kalera ateratzen garen milaka emakume horiek jartzea burujabetza parametroetan. Eta kalera ateratzen garen milaka emakume horiek ere, sinistea, lortuko bagenu estatu bat, euren bizitza izango litzatekeela ere emakume gisa askoz bizigarriagoa. Eta izango litzatekeela benetan estatu bat, politika publikoa jarriko lituzkeena horren zerbitzura. Euskararekin, berdin, Euskararekin gertatzen dena da, une honetan agian, borrokak ere modan jartzen dira, ezta? Eta badaude agian beste borroka batzuk, goladan daudenak gehiago, eta nik uste dut horri buelta bat eman behar diogula eta lortu behar dugula, hain zuzen ere gaur egun gazteen artean. Nik Karolen irakaslea izan nintzen, eta gazteen artean nik ikusten dut diskurso hauek, tolerantziarena, diversitatearena, adibidez, horrekin lotuta ere oso kezkatuta daude, eta benetan globalizazioa ez dago aparte, ezta? Kontu ekologikoarekin, baina nik uste dut oso erreza dela Euskara ere hor txertatzea, eta parametro horietan egotea. Ez dakit ari garen asmatzen ere tekletan gure muga guztiekin, daukagun botere faltarekin, nik uste dut asko sobeto egin dezakegula tekla horietan asmatzen. Eta azkenean, finean da gaur egun herri honetan dauden herri duinago bat eraikitzeko borroka guzti horiek jartzea burujabetzaren parametroetan. Eta esan dudan moduan alegintzea topeak etengabe eta muga horiek ikustarazten, ze bestela egia da bizigarela ilusio faltzu baten, gaina esaten zaigu badaukagula, adibidez Espainiar estatuaren barruan, autogobernu bat ez dena existitzen. Gero iristen zaizu pandemia mundial bat eta manu bakarra eta hemen estatuak agintzen du, orduan hori pistaratu behar da. Estatu arrotza, zapaltzailea. Efectivamente. Eta horren kontra borrokatu behar da. Euskaltzale moduan, feminista moduan, justizia sozialean sinesten duen persona moduan, demokrata moduan, ere, euskagune estatuek ez daukate pase bat, orduan ere ekidezagun zehose askoz duinagoa, eta alegin du gaitezen jendeari
euren arrazoiak edozein direla ere, arrazoi desberdin asko egon daitezke, hori sinistarazten. Arrazoi desberdinetatik iritsi daitezke horra, baina horrek bermatuko dio gero euskarari bizirautea. Baina utzi behar diogu igual jendeari ere arrazoiak desberdinak izaten, Zerri honetan, daude mugimendu asko nahi dutenak eskema askoz duinago bat, eta askoz justuago bat, estatu bat. Nik uste dut burujabetza parametro horretara eramaten asmatu behar dugula eta gehiengoak hor artikulatu behar dugula. Eta estrategia horretan ari gara, eta nik benetan sinisten dut, eta sinistu behar dut, eta sinistu nahi dut, eta hau da nire posizioa, gauzak lortzen jarraituko dugula, ze bestela, esan duzut, presidio kolektiboaren aldekoa. Ez. Baina, egonia eta agonia oso berdintzu ari da. Horan, egonian, poltronismoan eta oraiko zeretan, netako erresistentzia lehen Rajoyren aipatzen una, baitaren netako da ohartzea, erresistentzia horren barnean izaten dela momentu batez, noizbait iritsiko gara, erratera, planto fiskala, eta ez pagatzea, adibidez. Hori nio lehenago bada, bat ere kostu penalik eta ez odoletan, ez deustan, ez duen erresistentzia potente bat izaten aldela, boikot, hauteskunde, argotzen. Errenetan, noiz ez da hauteskunde ditzeren, ez bada kantonala, da provintziala, edo da forala, edo da municipala. Adibidez, Espainiar kongresuko hauteskundetara, alderdi batzuko. Ez alderdi batzuk, herri gisa. Herri gisa. Ikusten duzu herri bat atzean, orain horretara oso errez dagoena. Errexo ez? Inguruan ez dut ikusten jendea, ez dut ikusten nire inguruan jendea bia. Baina, ez du Egan Herria ez dela desmobilizatuta hola? Esan nahi dizut, nik sinistuko banu jendea honetarako preste egongo litzatekeela bia, bi lehenengoa. Ez dela parte hartu da hauteskundetan nire lehenengoa. Baina ez dut sinisten momentu honetan, baldintza daudenik hortik. Horan, bortxaketa, jende bortxaketa ematen ari den momentuan, ez da baldintzarik ematen da, duela 800 urte ematen direla. Eta ja, gure azkenekoetara iristen ari garen honetan, gero eta gehiago. Gauza bat barkatu nik errateko, nik errepublika, nolakoa izaren ote den, nola idurikatzen dudan, gauza ederra, segur. Eta enaiz ezkorra, eta enaiz apokaliptikoa, edo egoera da terrorifikoa. Ez bagara ohartzen, eta ohartzeak ni egiten hau izatea, guazen beste bide horretara. Marko dugu alegin, eginen dugu seguru. Nik delako estatu horri, gure estatuari, nik enioke gauza gehiegirik eskatuko a priori. Osar nahi dut. Republika izatea subiranoa, adibidez. Gero konstituzioak idazten dira eta konstituzioak idazten dira gauza superederrak eta sozialak eta hola, eta gero ezautzen ditugu zer egiten dituzten, Espainia azkenean zer den eta hola. Ez, konstituzioa redactatuko da, eta herriak redactatuko, eta eginen da gero asamblea konstituzio gilea, eta eginen da gero bozkatu, perfecto. Nik subirano, Republika subirano. Zeren, bat pixkat mesfidantza, Euskal izenarekin bezala, nola ari diren gauzak, estrategia berrit ez dakizer, orain nola Errepublika talana. Espainolek momentu batez onartuko ote duten Errepublika bilakatzea eta izatea olako Errepublika Federal, Errepublika Sozialistek, eta Podemos hor dagoela. Eta hor momentu batean izatea Euskal Errepublika eta Katalana eta Espainola federazio batean, hori azkena, izan litzateke beste bergarako besarkada, beste guzur bat. Tamalez ez daude horien hartzeko ere. Nire, baina batzuk, haidire hortan, eta ikusiko dugu ondoko hilabetetan zertaz doan gauzak, doazen gauza netako importantea da izatea Errepublika subiranoa. Eta egun batean konfederatzen baldin bada beste Errepublika subiranoekin, izan da nazioarteko itunen bidez. Eta bakotxa libre. Hori da, nahi beldurra ematen dit, Errepublika bezala marka bat izatea, marka batean egokiera politiko batean erortzen dena, eta indena mobilizaraztea horra buruz, jakin gabe, boiko sukaldean edo peko infernotan zari den sukaldatzen, eta erako batean, ez gara libre, ez kinateke libre, Errepublika federal batean, Espainia federal batean. Ulertzen da, Montana edo Wisconsin bezala estatu batuetan. Ez dira nor nazioartean, ez dute agintzen. Eta zer gertatuko litzateke kasu hortan, Xuberoa eta Lapurdi eta Nafarroa denarekin. Eta bar. Horra, kontuz, Errepublika bai, subiranoa.
gure konstituzioarekin, eta konstituzioarekin da, seguro, feminista, ekologista eta dena. Baina, subirana. Eta hauekin amaituko guzua esaldia, askorako ematen duanean beste itzordu bat edo. Zali batu beste baten eskerrik asko. Urko izkitzuta asisko ez dakit, labur bat alin norbaitek zerbait gehitzeko duen ala ez, edo urrengo itzordurako izango den. Eta, bueno, hirurok bat egin duzu Euskal Herrian euskazek proposatutako planarekin, nolabait esatearen, ez da, subiranotasun osoa behar dugu, Euskararen errepublikaria izan dadin, eta, bueno, abenduaren 5 manifestazioan elkarrikusiko dugulakoan, besterik ez, gure aldetik eskerrik asko zuei ere etortzen. Gracias.